Kaixo, Aitziber Eskubi naiz, Iruñako San Frantzisko ikastetxeko irakaslea. Dagoeneko 30 urte pasa dira hezkuntzan hasi nintzenetik, eta esan behar dut, oraindik ere asko dudala ikasteko. Pertsonekin lan egiten dugunez, gure lanbidea bizirik dago, gizartea asko aldatu da, eta urte hauetan zehar teknologiak ere aurrera posiziogarri eman du. Eta guzti honek, gure egunerokotasuna osotara aldatu du. Ikasleak izango dira beti, baina beraiekin intelektuatzeko moduak guztiz desberdinak dira. Horrengatik uste dut, irakasleok gutxieneko gaitasun digital bat behar dugula izan. Teknologia gure mesederako etorri da, material berri ona sortzen laguntzen digu, noski, baina bada B alde bat ere. Hau da, kontutan hartu behar dugu, ikaslek ere eskura dutela tresneria guzti hau, eta arriskuak ekiditu nahi baitugu, segurtasunez erabiltzen erakutsi bertzaile, noski, eta horretarako aurretik ikasi behar. Bestetik ere, gaur egun asko hitz egiten da pantailen erabilerari buruz. Bada ildo sendo bat, defendatzen duena, pantailen desegokitasuna adin txikikoen artean. Eta egia esan, ni ados nago, hildo horrekin, baina nola ez zerbaiten inguruan iritzi bat sortzeko, lehenbiziko gauza hori bera ongi ezagutzea da. Ikastaroari dagokionez, 3 puntu nabarmendu nahiko nituzke. Segurtasuna eta egokitasuna lehena, eta hemen sartzen ditut komunikazioa, lizentziak eta datu babesak guztiz garrantzitsuak iruditzen zaizkit, askotan oharkabean idazten dugu, eta oso honen garrantzia zohartaraztea oso ongi dago. Bigarrenik, tresnak berak aipatuko nituzke, ikastaroan gutxi eskaintzen dira, baina baliogarriak eta ongi azalduta. Eta azkenik, nola ez, irisgarritasuna. Asko hitz egiten da honen inguruan, idua behin eta berriz aipatzen digute, baina kasu honetan teoriatik kanpo joan da eta hauek aplikatzeko baliabideak eman zaizkigu. Hala nola, iduaren gurpila, edo baita webguneak edo testuen irisgarritasuna aztertzeko tresnak ere. Oso interesgarria iruditu zait eta guztiz erabilgarria gure egunerokoan. Amaitzeko, esan nahi nuke ikaskuntza honek nire irakasle kompetentzia digitala garatzen lagundu didala, uste dut aldaketa hauek eragina izanen dutela nire ikasleengan, komunikazio argiago batek eta ingurune irisgarriago batek karga kognitiboa murriztuko die, eta ikasleak euren ikaskuntza prozesuan autonomoagoak izaten laguntzea espero dut.